Gurpila gizateriaren asmakizunik zaharrenetakoa da, eta jakina garrantzitsuenetako bat. Gaur egun ezingo genuke mundua gurpilik gabe imaginatu. Funtsezkoa baita gauza askotarako. Ez autoentzat eta bizikletentzat bakarrik. Baita erloju edo noria batek funtzionatzeko ere. Gurpila Mesopotamian aurkitutako buztinezko oholtxo batzuetan agertu zen lehen aldiz. Oholtxo horiek gurdi-gurpildun bat irudikatzen zuten, eta 5.000 urte baino gehiago dituzte. Arkeologoen arabera, gurpila Mesopotamian asmatu zen duela 6.000 urte baino gehiago, baina ez dago jakiterik asmatzailea nor izan zen. Lehen gurpila gizakiek enborrak erabili ondoren asmatu omen zen, pisu handiko gauzak mugitzeko. Hori ikusita, norbaitek pentsatu zuen gaur egungo gurdiak bezalako ardatz batekin egurrezko zirkulu bat egitea praktikoagoa izango zela. Hortik aurrera, gurpil bikoiztuz, tornua eta gurdia agertu ziren. Eskulangintza izan zen gurpila erabiltzen lehen, eta buztingileei ontziak lehen baino askoz azkarrago egiteko aukera eman zien, tornuei esker. Hemen ikus dezakezu bi gurpilek eta ardatz batek asko laguntzen diotela artisau honi. Denboraren poderioz, gurpila garraioan ere erabili zen. Animaliek ez zuten pisu handirik eraman behar. Orain, pisu handiagoko eta esfortzu txikiagoko gurdiak eraman zitzaketen. Eta hortik aurrera, gurpila gizakien ezinbesteko lagun bihurtu da. Begira zenbat gurpil ikusi ditzakezun gure inguruan. Egia esan, gurpilak emaitza borobila eman du, ezta?